kanporaketa eguna da zurekin bat lehiaketan. Bitaletako bat areriorik ahulena izango da, beraz lehiaketa utzi beharko du. Zurekin bat utzi beharko du. Gaurko jokoa erabakigarria da bai Ulia bera eta baita ere zanpantzarrentzat. Adi, azkar, kontzentratuta jokatu beharko dute, lehiaketa ez baita erraza izango. Eta sari ere fantasia hutsa da. 12.001 €! Haien arnasa sentitu dezaket hemen kokotean, hau bai presioa. Eta txetik ere nabarituko duzue. Jokatu gurekin, eh? Handik zuen etxetatik, baina ona etorri nahi baldin baduzue, eh? Gustora hartuko zaituztegu. Zer egin behar duzue? Bueno, zorraxa da gogoratu, laukide, konfiantza itxua zuen artean, ondo pasatzeko gogoa, eta helburu edo amets bat. Eman izena, behan agertzen den, helbidean eta kitxu. Eta dagoeneko, bai. Prest daukat lehenengo taldea. Gu laurok, bera beran jolasten dugu, eta hauek izan dira, gure azken fitxajeak. Bat Lekeitiokoa? Lekeitiotik ez, ni Lekitxotik nator. Eta bestea Zarautzekoa. Eta hemen ezagutu ginen gure Disney Princesa. Edurne zuri asko gustatzen zait, baina Mulan in love. Eta gainera, bitxien da horren etxen da Mulan. Eta tiarau norena da? Nirea da. Ah, eta usue, Errusian jaio da. Pribiet! Tabarixi, ita revoluzi! Eta Errusiako eixan da, bak iso eze guztadien agon. Bozka? Ez, ensaladilla errusa. Au! Aurrera, Ulia bera taldea! Ane, Usue, Leizuri eta Iratxe! Neskak, zer moduz? Ondo. Bueno, por cierto, Usue, zer esan duzu errusiarrez? Zelan esaten da, Usue naiz eta 19 urte ditut? Hori justo hori ez dakit esaten. Hori ez dakizu esaten. Eta zerbait? Hola aldet esan. Ah, bale. Priviet. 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 Ba hori, neskak, zer moduz? Ondo. Ai, ondo. Ai. Iratxe? Kabat triste. Neskak. Zerotik hasi bergara, eh? Badak izago kanporak eta eguna da. Eta horreindik ere aukerak izango dituzue, ba, bueno, gurean jarraitzeko. Bueno, badak izo hori nola duan. Batu behar dituzue, bosteun bat puntu baino gehiago uste dut, ez? Baina, la ere, zu, faseak irabaziz gero, gure ezaguko dira irabazteko aukera ere izango duzue, eta, bueno, dirutxo bat baita, hortaz aparte. Beraz, bajoirik ez, eh? Beti gora. Bueno, tximista fasearekin hasiko gara. Eta badakizue galdera bata bestearen atzetik bakoitzak 10 puntuko balioa izango du eta adizek galdera bukatu arte ezin duzu erantzun. Bestelan ez dut ontzat emango Iratxe hasiko da erantzuten. Badakizu ez baldin badakizu erantzuna. Txanda pasa eta Leizurik hartuko du testigua. Denbora. Aldapeko sagarraren adarraren? Puntan. Bai. Gaur osteguna da atzo? Aste azkena. Zuzena da. Elkarrekin esnatzeko egunaren egilea kirmen? Txanda pasa. Uri bezen erantzuna. Zein da Errumaniako hiriburua Iratxe? Pasa txanda. Bukare zen erantzun zuzena. Zenbat bokal ditu aiak Iratxe? Hiru. Bai, zuzena da. Atmosferako gertakariak aztertzen dituen zientzia? Meteorologia. Zuzena da. Zein lurraldetan dago Jaizkibel mendia? Gipuzkoa. Osondo. Zein herritan dago Santa Ana arkua? Durango. Osondo, haragia saltzen den denda. Aratokia. Zuzena da. Zenbat hanka ditu krokodiloak? 4. Bai. Eskubete dolarren truke pelikulako protagonista Clint? Eastwood. Bai. Zein herritan jaio zen Arme Txarzaius? Pasa txanda. Txanda pasa. Hernani. Hernani. Ezen da, jasen erantzu zuzena. Denbora, 9 galdera asmatu dituzue, beraz, 80 puntu eskuratu dituzue txanda honetan, eskar. Iratxe, animatu mekasuen lan mar. Zaz, ez ara konformatzen, eh? Beti gehiago nahi duzu. Hane, osea, benetan. Oso lehiakorra da. Oso lehiakorra da. Baina oraindik ez dakizu zanpantzarri zer egin duten, oraindik ez dira lehiatu. Ja, lehia da. Listo, eh?
Uxue, nola esaten da Errusia rez gero arte? Paka, paka. Ba, hoxe, gero arte, Juan Armaietara, izan ere zain ditu dagoeneko nire zaraustarrak, zanpantarrak. Nork aurkezten du eguerdiko teleberria? Afrika González. Afrika González. Zortzi gehi zortzi ken bederatzi? Behatzi. Ez, zazpi. Peru, peru. Zenbat aditu endarlatza hitzak? Amar. Ez, hiru. Ustia. Bai. Kano. Tortilla. Negar. Txurilla. Arrautza. Arrautzak ematen dutzue negar egiteko gogua. Segun, ez, zelako hosti xartzezu. Asimatzez behet, iskuk akatiko eta. Haupa Ibarretxe! Zuzena da, oso ondo. Ni, ogia. Aurrera, zanpantzarrak! Gorka, Oier, Peru eta Beñat! Bago, Dilanga. Zanpantzar! Bueno, txiki, zer moduz? Ondo. Ondo. Gorka, barrez, zerri zabarrez? Zer. Pozik sartu zara, ga? Pozik sartu nahiz, bai. Bai, oso pozik. Bueno, zabiltzate gure lehiaketako marka guztiak hausten, apurtzen. Ta orain zer? Ta orain zer, jarraitu enber. Jarraitu enber. Lortu kalduzue, gure zakuko diroa eramatea. Zaiatuko. Noiz bai. Egunen baten. Nahi da egia itxoiten gerotak egon arte. Bai, ez que nik uste ja bizka zabizela bizka pasaten. Bai, ba. Irumia eta piko euro irabazi dituzue, momentuz, momentuz. Eta ja, gaurkoan zer gertatzen den. A ber. Badakizue gaur kanporak eta eguna dela. Bai, bai. Ba, lehiatuko gara? Bai. Venga, ziko gara tximista fasearekin, badakizu, beini. Bai. Ai, beini pintxen dutu txartelin. Bai. Lehena, beinat jartzen manta, gaur beini. Bai. Ai, ze polita. Hau da, bregolu ziua. Ze kuki. Bale, beini, ba, zuaziko zara lehiatzen, badakizu. Erantzun ez baldin badakizu txanda pasa, eta peru gartuko du testigua. Denbora! Gora eta gora, beti, ai, gora? Lapurdi. Bai. Orain amabiak tira, laurdu barru? Laurak. Zuzena da. Zema minutu ditu futbol partida zati bakoitzak? 45. Bai. Zen bat hanka ditu zugandilak? 4. Zuzena da. Zein herritan dago Gaztelako atea? Itzapasa. Itzapasa? Itzapasa? Tolosa. Bai, zuzena da, oso ondo. Zortzi, gehi bi, ken zortzi? Gehi bi, ken zortzi. Ah, bi. Oso ondo. Ogi egiten den etxea? Okindegia. Osondo, zuzena da. Ezetasunaren eraginez burdinaren azalean eratzen dena? Erdoila. Osondo. Goizean agur egiteko erabiltzen den esapidea? Egunon. Zuzena da. Zein lurraldetan dago ungino mendiak? Araba. Bai. Eriak eramateko prestaturiko ibilgailua? Txanda pasa. Ambulantzia. Bai, zuzena da. Nongoa da ariarar bat? Aiarakoa. Bai. Asterixen lagun mina? Obelik. Bai, Obelizan erantzun zena ez dakiz sartu den, itxaron pixkat, bai, sartu da. Guztira, amairu galderaz matu dituzue, beraz, 130 puntu lortu dituzue, oso ondo, zuen maian beti bezala. Lehenengo txanda, zuen espezialitatea dela esango nuke. Bai, ondo. Ondo ibiltzea. Ondo ibiltzen zarete, bai. Bueno, bai, ikus dezagun nola dagoen gure marka gaiu erokorra. Rra. Hortxe, zanpantzarrak 130 puntu eta ulia bera taldeak 80 puntu eskuratu ditu. Oso ondo? Bai, aurrela hasi da, baina, bueno, aurreko saioan behi ikusi genuen horre, eh? Ez, gero aurre hartu zen dutela bigarren txandan, orain badakizue itxaron hor, zuen estrategia prestatu, pentsatu, pasabiltzate ez da? Bai, bai, ikusiko dugu. Eta orain bai, tximistaren argia amatatzera goaz, eta bigarren fasera goaz. Bigarren fasean gaude, Jaun Andreok, eta bigarren fasean, taldeko liderrak urrats bat egin beharko du aurrerantz badakizue. Eta jakin dezagun, lider aldaketarik egon den, ala ez. Interesantinak etxen dozu beti. Intereso, kasa beta. Hombre, zuekin lehiatu behar dut. A ber, Peru, bale, eh? Zein da zuen lidera? Beñat. Beñi? Beñi, bai. Beñi. Zu izango zara lider? Bai. Oso ondo baizan aioa jo zure taldekidei. Txintxe ibili. Txintxe ibili, eh, Beñi? Ondo izan. Ondo.
Zobe txintxua izan, baina? Ni beti. Zu beti, bueno, ikusiko dugu. Badakizue, zurekin bat botella sakatuz gero, 40 puntu aukeran bestela 20. Bai. Aurrera. Bai, bai, no? Venga. Bai, jokin berdik, no. Zurekin bat! Bueno, bueno. Fuerte, hasi gara. Zurekin bat, eh, Beñi? Bai, bai. Taula periodikoan zein elementu da CA? Kaltzioa, kadmioa, kalifornioa edo karbonoa? Kaltzioa. Kaltzioa markatuko dugu. Eta zuzena da kaltzioa? Bai, zuzena da. Eta hogei zenbaki atomikoa du kaltzioa, kuriosite bezala. Bigarren galdera? Jakingo ike. Vale, kontrolatzen. Zurekin bat. Bai, beinak, bai, no. Kontrolatzen, beinak. Zuk ere ETB-ko parria kontrolatzen duzu? Bai. Hauetako bat ez da ETB bateko programa. Gaur egun, Bibazuek, Txoriene edo Teleberri. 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 Teleberri ETB-koa. Bale, ezkerrik asko aklarazioagatik, lan epaik utzi didazu beste behin. Teleberri markatuko dugu. Eta zuzen alda, Teleberri? Bai, zuzen alda. Benik esan bezala Teleberri ETB-koa da. Oso ondo, Benik. Oie, ETB-koa. Eta horregatik nik bila baituan horretak. Zuek ere komentatzen duzu, galdera, hau... Gaizki ulertu, gaizki ulertu. Gaizki ulertu galdera, baina... Baina, gau asken errezetan. Aha. Hirugarren galdera. Bai, jakin berdik. Zurekin, ba! Joa, bai, no? Suabe zabizate botoia sakatzen, ez? Gaurkoan. Bai. Nena zu txekiuko du, Beñi. Zein talderena da Highway to Hell abestia? Iron Maiden, Ramones, The Doors edo AC/DC. AC/DC. AC/DC markatuko dugu. Eta zuzen alda? Zuzen alda, oso ondo. Hau zen, bueno, bezin mitikoa eta gutzen dugu, eta zuzik ezan gutzen zen. Bai. Laugarren galdera. Laugarren galdera. Bai, ja xau. Bai, bale. Zurekin bat! Hostia. Komentak izan dira gure arren. Animalia hauetako bat, Beñi, ez da ugaztuna. Urtxintxa, izurdea, igela edo txerria. Ha. Izurdia esango. Izurdi. Bai. Izurdea markatuko dugu. Eta zuzen alda. Igela zen erantzun zuzena. Aiz. Bueno, listo. Baina zure zeregina bukatu da momentuz. Izan ere orain zure taldekidek erantzun beharko dute galdera. Hiru xafla dituzte, ordenatu egin beharko dituzte, eta hortxe dituzu ez da. Oi, animaliak dira! Animaliak inez, gauzo finak. Ze politxak, ez? Bai, hau urrutik ikusteko gazpare. Bai, bai, bai. Bo, nik uste, Hau xe da galdera. Zeinek dauka entzumen onena? Horkak oso ona zekaek. Ze, honek belarria hondi batuz zekaek honek. Elefantiak ego sona zekatek. Eta honera honok, ikoik. Nik orkak sonatzen zeak krestona zekatekela. Bai, ze itxaso gotik haitu teixke ondak eta. Etxeate guatzen, ingenien aurrekoan beste ekipo batzei galdeu zioen Usaimen honena. Pasantzin, elefantiak entzumen oso sona zekatekela eta Usaimen netzitzekela. Asi que... Da, nik horara, hau utzi eta bi hauen artean ba. Herri, pentsatu ingo ya. Zetela hola, Ni elefantian ninguro erantzekeak. Eta igual hau engainatzeko ziok, belarri ondia. Kriston, belarri ez ez baina. Horkak oso nazik. Venga. Horkak bai ondo zaik. Hola xe. Zer, neiko seguru ni gaina. Si, gaina ondak botatizke behik itxeiteakuan. Bale, venga. Bai, horrela. Eta haitu iteizke, bai. Bueno, Beñi, eman dezakezu buelta. Zure taldek den ustez, entzumen onena horkak du, ondoren elefanteak eta ondoren ontzak. No, ni uste hola xe dala. Bai. Horkak eta itxasondan hola bitzean, entzunak gat,
entzumen hona dakela, elkarren arten komunikatzeko. Horkatik terriblik. Eta elefantiaren uste ondo, eta ontzare ondo, ni uste. Vale. Zuzena alda? Ez! Ontzak dauka entzumen onena, 50 eta 20.000 hertzio. Orkak 200 eta 20.000 hertzio, eta elefanteak 10 eta 16.000 hertzio. Bueno, zehatzagoak izateko, ontzan buru bera radar bata. Zukulertzeko zade, terrible, terrifying, oza, increíble. Bueno, guztira, hiru erantzun zuzen, beraz, 120 puntu lortu dituzue, eta tximiza fasean irabazitako hori gehituz gero, guztira, 250 puntu. Ze, triste zaudete? Ez. Pentsakor. Pentsakor, kalkulak ateratzen ez da, beti bezala. Zerako kontroladorik zase. Bueno, orain Juan Armaietara, eta ia nola moldatzen diren gure neskak. Listo ditut, nire neskak, kaixo neskak. Kaixo. Bueno, ja badakizu zer egin martu zuen, ikusi duzuen nola lehiatu diren bestia, nola moldatu diren besteak. Eta, bueno, bakarrik, zuetaz gehiago jakitea gatik, por zerto, leizuri, liburu bat idatzea dakazu edo nola... Bai. Bai. Idatzea dakat, bai. A ber, eta nola, ze izen buru dauka, zertaz doa, konta? Izen buru hau, un verano y tres locuras da. Da, doa, en plan, uda baten gertatu dien gauzak kuadrien arte. Beranean teak, lekitxon? Ez. Vale. Isla batzutan. Isla batzutan, baina lekitxoko islan ez? Ez. Vale, oso ondo. Bueno, ba orduan, ez duzu argitaratu, argitaratzeko? Ba, esperantza bai. Bai? Bai. Eta zer behar duzu argitaratzeko? Ba, editio jal batekin izketan editia, baina, bueno, badakat batekin izkein da. Bai? Bai. Bale, bada espadan be, jakintzazue, leizuri liburu bat akala idatzia, beraz, interesatu da baldin bazaudete, kontaktatu, berarekin. Bale? Bueno, norri izango da zuen liderra? Ba, beti bezala, ba, Iratxe. Beti bezala Iratxe, ja, suposatzen dut, Iratxe izango da liderra, ja, bizkat oso pertsonan lartu duelako hau, ez da? Bai, pixka bat. Pixka bat. Ez zara lasek geldituko? Irabazte arte. Irabazi arte. Ba, listo. Ezan agur zure taldekidei, baina ezan agur, bale, zen normalean. Gaur, bai. Uten zan. Agur. Artu zure legua. Eta zuen badakizuen, zanpatu botoia, uste baldin baduzuen, asmatuko duela, bestela ez. Eta hortxe doa, lehenengo galdera! Zurekin bat! Zein da, lehorreko animaliarik azkarrena? Azeria, gepardoa, hiena edo gaztela? Gepardoa edo gaztela. Uster, gepardoa dela. Gepardoa? Bai, gaina luzeagoa da. Bale, txarroio, akordoi efektu, ez? Bai, moni saltxitxatxak gure dakateta ez da azkarrena, eh? Gepardoa markatuko dugu beraz. Eta zuzen alda. Bai, zuzena da. 1 km/h baino handiagoko abiadura har dezake. Bigarren galdera. Hola, motxika da. Bale, ba denbora. Zigor iturrietak aurkezten duen sukaldaritza saioa. Txoriene edo sukalerrian. Bueno, bakizu, eite ben, sukaldaritza saioa asko daude. Bai, nea maik ikusten ditu. Bai? Bai. Sukalerrian esango dut. Sukalerrian markatuko dugu? Benga. Eta zuzen alda? Ez txorien ezen erantzun zuzena, Zukal Herrian Jose Barginano gaurkesten du. Batu. Datu bat. Hirugarren galdera. Oi. Bai. Zurekin bat! Zurekin bat, Iratxe, temazo. Zein taldek abesten zuen zombi abestia? Oasis. Taldeak. Blondik.
The Cranberriesek edo The Corsek? The Cranberries. The Cranberries. A ver. The Cranberries. The Cranberries. The Cranberries. The Cranberries. Vale, The Cranberries. Markatuko dugu. Eta, Zuzena alda. Bai, Zuzena da, oso ondo. Zuzena da, lako. Bai. Dolores Orrai Jordan. Ero Orri Jordan. Dolores Orri Jordan zen abeslaria eta 2018 urtean, 2018 garren urtean zendu zen bera. Bai, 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 bai. Oso ondo eiratxe. Zurekin bat! Baina, a ber, iratxe beti zaren du ez da launa geografian, tiaz. Ja, bueno. Me ikasteko du. Ba, hau ikasteko, zurekin bat, zuk ikasteko, iratxe. Venga, zein lurraldetan dago Maule Lestarre? Nafarroan, Lapurdin, Zuberoan edo Nafarroa beran. Beran, berean. Zu, igual, itzagatik, igual, Maule, igual, pixka frantxesa. Sonatzen duzik, igual, Lapurdi esango dut. Lapurdi, da kasua aukeratzeko, Lapurdi, Zuberoa, Nafarroa, behera. Ez, Lapurdi. Lapurdi, bale, markatuko dugu Lapurdi. Eta Zuzena alda, Lapurdi. Zuberoa zen erantzun Zuzena, hiriburua da. Gatza bok izateko Maule Lestarre da, Zuberoako hiriburua. Zuberseguru. Baina, bueno, iratxe, listo. Bukatu da zure lana, momentuz. Orain, zure taldekidek hiru afixa dituzte ordenatzeko. Ia, erakutsi? Oh, fruta. Bai, oso ondo. Bale, eta zein da galdera? Zeinek dauka kaloria gutxien? Kaloria gutxien, ordenatu. Hau, urra dara. Nik ez dakit fruta baitik izi. Igual hau. Hau gero hori eta gero. Hau ezken, a ber. Ez dago didari bez. Bai. Hau lehenengo erdian. Bar. Bale, venga, entu. Osa, hau? Hau erdian. Bale. Edo ez, hau ezakite. Berrogei puntu daude jokoan, eta, a ber, kaloria gutxien, baina kantidade berean, osa, pixu berean. Ah, bale, bale. Osa, ulertzen. Osa, klaro, bestela meloian diagoa da bestea. Osa, ulertzen da, ez? Bale. Eta hau? Horre, gazta guazen, ez? Hori da, arana. Iratxelo behio. Bale. Horrela? Genik, hau, una eskomezekona. A ber, kaloriak. Kilo kaloriak. Vale, bueno, listo? Bai, vale. Iratxe eman buelta. Kaloria gutxien, meloiak. Gehien, sagarrak. Hori da zure taldekideek uste dutena. Nik esango nuke aranak igual gehio dazko. Aranak gehio. Baldatu. Ai, hola utziko dut. Horrela utziko duzu? No, sagarrak arlatuko ditut. Sagarrak? No. Ah, horrela. Bai? Bai. Bai. Ez zaude, bai edo ez? Ez dago oso zidur. Hola utziko dut. Horrela utziko dugu? Bai. Bale, ba horrela orduan. Eta Zuzena alda? Ez, meloiak 54 kaloria ditu gutxien. Ondoren aranak 70 eta sagarrak 76. Ondo zegoen? Bai. Bueno, zu. Ez ez da gertatzen. Bueno. Guztira bi erantzun zuzen, beraz, 80 puntu eskuratu dituzu. Eta orain ikuste zegoen nola dagoen markagailu orokorra. Ulia bera taldeak 160 puntu eskuratu ditu, eta Zanpantzarrak taldeak 250 puntu. Iratxe, lasai, ikusten zaitxu, ja, pixka, krispatuta, ezta? Tranquil hartu, badakizu, bigarren fasea orain bukatu egingo dela, bukatu dela dagoeneko bigarren fasea, eta orain, erabakigarrina dator, ze zakua irabazteko aukera jokoan egongo da, baina puntu asko eta asko amentxe gongo dire jokan. Hirugarren fasean!
Bueno, orain burua hotz, bihotza beti. Dana dala, zuek izango zarete lehenak lehiatzen, beraz, lehiatu orain, puntuak pilatu, eta ja, kitxu, presio guztiak enduko duzu. Hori, positiboa da, alde, ez? Bai, positiboa da. 60 puntu galdera simple bakoitzeko, baina botoia zanpatuz gero, zurekin bat botoia zanpatuz gero, 120 puntu. Hori bai, aukerarik ez ditu izango, iratxek. Beraz, hasiko gara? Bai. Aurrera. Bai. Zurekin bat, iratxe. Hemen bera, pasmina hementxe jarritxe. Nor da espezieen jatorriaz den egilea? Espezieen jatorria. Bio, DBH. Darwin esango dut. Darwin. Bai? Typical of Darwin. Bale, ba, Darwin da iratxeren erantzuna. Eta zuzen alda, Darwin? Bai, zuzena da, oso ondo, zientzia literaturaren lan aintzindarietako bat eta biologia evolutiboaren teoriaren oinarritzat hartu izan da hori. Teoria darwinista. Fuerten... Ai, evoluzioa. Zu, ondo iratxe. Bigarren galdera. Denbora. Bueno, lehen aukerak izango dituzue. Zein izan zen, emakumeen bozka legeztatu zuen lehen estatua? Japonia konduko dut. Japonia? Bai. Suedia, Zelanda Berria... Zelanda Berria. Suedia ala Japonia. Japonia? Ez. Japonia konduko dut. Ah, Japonia kenduko duzu, laurretu Japonia. Ah, bale. Zelanda Berria. Bueno, bale, Japonia fuera orduan. Zugal Suedia. Zango dut. Suedia. Nahi. Bai? Nahi. Markatuko dugu Suedia. Eta zuzen alda, Suedia. Zelanda Berria zen erantzun zuzena 1893. Urtean zehatzagoak izatea. Erantzun luzeena. Klaro. Hori da, iratxeren estrategia. Beti erantzun luzeena aukeratu behar da, baina oraingoan ez du aukeratu, eta behatu. Beste galdera bat. Zurekin bat! Zurekin bat esaten dutenean, oza, egiten duzu kurputzarekin alako keinu batzuk egiten ditu, benetan gure kamerak ez du kaptatzen, baina... Euskat, roi horrela egiten duzu, roi har? Bueno, Kanarietako zein irlatan izan du erupzioa Cumbre Vieja sumendiak? Palmetan, ez? Eh? Palman. Bai. Palman da iratxeren erantzuna. Zuzen alda Palma. Bai. Bai. Zuzena da. Beste galdera bat. Zurekin bat! Bai. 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 Regi. Utzirak urten. Ah, bueno. Zein musika generoren ikurda Bob Marley? Regia. Regia. Guztoko duzu regia? Aklaro, zuk, klaro, aurreko saioan esan zen nun, zuk danetik entzuten duzula. Bai. Bale, ba, regia da iratxeren erantzuna.
eta regea zuzen alda? Bai! Mila pertsona eta perrogeita bost garren urtean jaio zen Bob Marley, Jamaika. Ezagutzen duzu? Uste eta ezagutzen dutela abesti bat edo bi. Hola entzun dutela bat. Eta, azken galdera. Denbora. Zein lurraldetan dago Agurain? Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan? Gipuzkoan, ustet ezetz. Entonces, Bizkaia, Araba... Agurain. Esangote, Araba. Araba. Bai, esateagatik? Esateagatik. Bizkaia luzeagoa da, eta Gipuzkoa baita. Ja. Bale, Araba markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bizkaia dago. Bai, zuzena da. Dupla musika taldea, bertakoa da. Bizitza hauskrazik ezagutzen. Bueno, guztira, lau erantzun zuzen fazi honetan, beraz, lauren eta hogei puntu eskuratu dituzue. Oso ondo. Orain, gure markezinara joango zarete, eta itxaron, baino besterik ez duzu egin behar. Zelako tensioa. Eta ia, zanpantzarrak nola moldatzen diren. Eta hemen daude nire matematikoa kalkulak egiten. Egin da daude edo... Bai, bai, bai. Bai? Bai. Ez da horrexea baina, bai. Ez da horrex. Gu konfiatzea baina daz. Bai, konfiantza daukaz. Bai, bai, bai. Bueno, baina, zu zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Lasai, presiorik gabe. Bai. Bos, ondo, venga, basiko gara. Bai. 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 Zurekin, ba! Zurekin bat egin dute. Lasai beni, Jose Miguel Iztu eta Kortajarena bertsolariaren ez izena. Nahal, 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 nahal. Bai, eh? Eta kaso ebizkia rollo adibino, ez? Zalelen ibilizarete ontaz hitz egiten. Jose Miguel Iztu eta Kortajarena. Bere ez izena? Baxarri izango eta, baina bat ez seguru. Baxarri izango duzu? Bai. Baxarri dio Benik. Eta zuzen alda? Laskau txiki! Lasai! Ja, batzuan gertatzen da, bakit. Ez da zer gertatzen, baina. Ez da zer gertatzen, listo, zure taldeik egizan dute, ez da zer gertatzen. Kitxu, aziera baino besterik ez dezan, baina, listo, ja, kendu duzu gainetik. Bigarren galdera. Ez. Ez. Utzeko dugu. Kera, kera. Denbora. Bueno. Taula periodikoan zein elementu da AS? Astatoa, sufrea edo artxenikoa? Astatoa, este duzte... Sufrea, esango nuke. Bale. Sufrea markatuko dugu. Eta zuzen alda? Ez, artxenikoa zen erantzun zuzena, hogeita amairu zenbaki atomikoa duen elementu kimikoa. Bueno? Baina irura eman bertzeago, eh? Iri jakiteko. Ui, abiso. Hirugarren galdera. Zurekin bat. Baina, eh? Venga, baina, lasekari. Zein da Kanarietako uarterik txikiena? Ja.
Lanzarote esango dut. Lanzarote esango duzu? Vale, bai, vale. Bai. Lanzarote da beñiren erantzuna. Eta zuzen alda? Ez, hierro zen erantzun zuzena, 268 kilometro karratu ditu. Laugarren galdera. Denbora. Zein da Estoniako hiriburua? Tallin, Minsk edo Vilnius? Dua, no? Bien arten, Tallin o Vilnius. Tallin edo Vilniusen arten. Oi. Eurovisión ni gusten duzu? Pues... Vilnius esango dut. Vilnius markatuko dugu. Eta zuzen alda Vilnius? Tallin, Vilnius, Lituania. Beste galdera bat? Zue badakizu hau? Bai. Ez da git. Denbora. Itzi gabe ez, mintzat, aukera gabe nik ez. Zein tresnarekin neurtzen da presio atmosferikoa? Anemometroarekin, manometroarekin edo barometroarekin? Barometro esango nuke. Barometro markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda, oso ondo. Bueno, guztira, galdera bat asmatu duzue, beraz, 60 puntu eskuratu dituzue fase honetan. Eta orain bai, ikus dezagun nola dagoen gure markagailu orokorra. Zanpantzarrak taldeak 310 puntu eskuratu ditu. Eta Ulia Bera taldeak 580 puntu. Gaurko finalista beraz eta zakua irabazteko leian arituko dena, Ulia Bera taldea izango da. Zorionak, neskak. Eta, orain bai, karo, finalaguneko irabazlea jokatzen du zurekin baten. Horregatik gaur, Ulia Bera taldekoek jokatuko dute finala eta zakua eramateko aukera. Baina beste kontu bata, nork jarraituko duen jokatzen urrengo egunetan. Eta hori, finkapen fasea amaitutakoan jakingo dugu. Hiru egunen ondoren diru gehien irabazi duen taldeak jarraitzen duelako. Beraz, finkapenean puntuak euro bilakatuko dituzte Ulia Bera taldekoek, eta orduan jakingo dugu nor den irabazlea, nork jarraitzen duen jokatzen. Segidan, Jaun Andreok, finkapen fasea. Uf! Esan bezala, finkapen fase honetan aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira. Hiru minutu daude proba osatzeko, eta taldekidek pistak eman, eta iratxek asmatzen duen hitz bakoitzeko aurretik zituzten puntuen 110 eurotan irabaziko dute. 580 puntu daukazuen. Beraz, erantzun zuzen bakoitzeko 419 euro irabaziko dituzue puntuen 110. Kontua da. Zanpantzarrek 546 euro bildu dituzte biegunetan. Beraz, zuek kopuru hori gainditu behar duzue, zuerekin bat lehiaketan jarraitzeko. Ez baduzue gainditzen, zuen azken saioa izango da, baina zako irabazteko aukera izango duzue. Bale. Gainditzen baldin baduzue, zanpantzarrak agurtu beharko ditugu betirako. Eta hori, hasiko gara zurekin bat? Bai. Disney! Opa, Disney, ez? Bai, Disney. Disneyak handai duzu, ez? Bai. Claro, eske, batzuan gure elburua asto egiten zaigun, bata. Neska, mesedez, venga, Disney gatik. Ez, konzentrata gaoz. Apa, konzentratu, konzentratu, bale, barkatu. Aurrera! Denbora. Ostras, erropa. Biribila.
Autoa. Volantea. Zuzenada. Planta. Mendia. Marroia. Lurra. Ez, onjoa. Bimutar. Musika. Egurra. Hispainarra. Gitarra. Zuzena da. Rosa. Gorri. Fruta. Rosa gorria. Osagarra. Ez, marrubia. Mutilak. Begatuak. Txikiak? Kamiseta? Eskaltzontzioak. Zauriak. Tapatu. Beix. Tirita. Zuzena da. Mit tarde. Neskak. Sujetadorea. Bi. Ai, titiak? Bai, zuzena da. Makillajea? Rimel. Arpegia. Begiak? Ba, ez betileak, betileak. Minutu bat. Goizean. Oera. Jan? Afaria? Gozaria. Ura. Kristala. Edan? Edalontzia? Ez, botila. Bueno, bukatu dira. Hitzak guztira lau erantzun zuzen eta lortu duzue, lortu dituzue, 236 euro. Oie? Neska, 236 euro zuen poltsikora zuzenean zuentzako. Ez duzuenez, bueno, gainditu. 546 euroko kopuru hori, zuen azken saioa izango da gaurkoa. Beraz, orain, agur esango dotziet, gaurkoz, eta horrengora arte, gure zanpantzarrei. Bueno, txikiz, ba, horrengo saioan jarraituko duzue. Zalan egon zaze, finkapenen sekula horregon barik. Urduri. Urduri. Eskatu urduri, baina, bueno, ondo. Bueno, badakizue, urrengo saioan, aukera gehiago eukiko duzuezela, ba, diru gehiago irabazteko, eta gure esakoko diru irabazteko, baita. Eta ondo pasatzeko ere bai. Eta ondo pasatzeko ere bai, pero. Pero ya, zu ya, vamos, relajatu zara. Hume, bai, pixka bai. Bai, bueno, polita izan da gorkoa, eskerrik asko, eta urrengo arte. Urrengo arte, bai. Suerte. Bueno, 236 euro irabazi dituzue, eta neska kontuz, ze gure zakuko diroa ere irabazteko aukera izango duzue gaur. Zuek ez galdo, finala! Hemen txin, gure botea, zakua, gure altxorra, 12.001 euro. Neska akazteko, hautatu behar duzue gaia, eta kontuz, Garrantzitsua da aukeraketa. Ze, segun eta ze gai aukeratzen duzuen, galdera batzuk edo beste batzuk azalduko dira. Iratxek hiru galdera asmatu beharko ditu. Gero ez da zailagoak izango diren, hiru galdera. Hirurak asmatzen baldin baditu, super galdera asmatu beharko du. Bueno, hauetxek dira, gaurko gaiak. Sentitu, pentsatu, ekin. Disneyra joan nahi duzu ezta. Bai. Bai. Sentitu. Nietzeko sentitu. Ezaketu eta pentsatu. Igual de pensar. Bueno, vale, ba hori. Sentitu. Sentitu. Edo ekin. Ekin ez. Ekin ez.
Sentitu. Bai. Osa, nebien entzuten, ekin eta azkenean sentitu. Bai. Iratxe, sentitu, kariño, nola sentitzen zara? Ondo. Ondo? Hombre, irabazti dugu, así que... Bueno, ba, sentitu. Gaiaren barruan aurkitzen diren galderen artean, hauxe da lehenengo galdera. Nork idatzi zuen Romeo eta Julieta antzeslana? Eta hauetxek dira aukerak. Charles Dickens edo William Shakespeare? Shakespeare. Argi daukazu? Bai. Bale. Shakespearek, orduan, markatuko dugu Shakespeare, eta erantzuna gorde ingo dugu. Bueno, lehenengo galdera erantzun da. Bigarren galdera. Norekin abesten du Alex Sarduik Aske Maite kanta? Eta aukerak hauetxek dira. Inez Osinagarekin, Izaro Andresekin edo Anarirekin? Ez dut inorra zagutzen. A ber... Aukeretatik edo... Bai, bueno, ez abeslaria, ez abeslaria... Alex Sarduik da gatibuko abeslaria. Da. Izaro Andres esango dut. Bueno, ai, mea bai. Izaro Andres? Ez que... Edo Inez Osinaga, igual. Ba, txikien esango dut Anari. Anari? Jo, ez que baki. Irurak esan dituzu, majo. Ja. A ber, note fa bat behar dut. Ai, Izaro Andres esango dut. Izaro Andres markatuko dugu orduan? Bai. Bale. Zoratu egin azu, eh? Bigarren galderan. Nik ebar. Hirugarren nin, lau aukera ikusiko dituzu. Vale. Ez hasi bardin, eh? Zer, zure taldeki dikta. Kakak enbir dabe. Hirugarren galdera. Zein filmetan ikusten da nerabe baten sentimenduen garapena? Eta aukerak, hau etxek dira. Inside Out, Moana, Up edo Mulan? A ber... Mulan ez, Up ez da. Moana ez ezagutzen, eta Inside Out da sentimenduen pelikula, hasik Inside Out esango dut. Markatuko dugu beraz Inside Out? Bai, ze kolorekina, gainea ateratzen dira sentimenduak. Bai. Gorde ingo dugu. Bueno, listo. Listo. Ikus dezagun, ia zure erantzunak zuzenak diren ala ez. Hasieratik hasiko gara. Hauxe zen lehenengo galdera. Nork idatzi zuen Romeo eta Julieta antzeslana? Eta iratxek esan du William Shakespeare. William Shakespearek idatzi zuela. Eta zuzen alda? Bai! Zuzena da. Bertan, bi familia txartu eramaten dira Zalkarregaz, Montesko, Kapuletuak, eta bueno, tragedia. Bigarren galdera. Norekin abesten du Alex Sarduik Aske Maite kanta? Hiru aukera zeuden, hirurak aipatu dituzu. Aldatu egin dituzu. Eta azkenean zer esan duzu, azkenean? Bigarrena, Izaro uste. Izaro Andres. Izaro Andres. Bale. Izaro Andres izan da azkenean iratxeren aukera erantzuna. Eta hori zuzen alda. Zuzena da. Eta azken galdera. Hirugarrena, hauxe zen. Zein filmetan ikusten da nerabe baten sentimenduen garapena? Iratxek esan du Inside Out filmetan ikusten dela. Eta hori zuzen alda. Bai! Hiru galderak asmatu ditu.
hartu arnaza apnean zaudete. Bai, bai. Horrek esan nahi du, super galdera erantzun beharko duela. Eta super galdera asmatzen baldin badu, 12.000 eta piku euro zuentzako. 12.000 eta bat euro. Bueno, eman animoak, iratxeri. Venga. Zurekin bat! Oso ondo! Bueno, zer moduz iratxe? Ondo, bainoan, ai. Hauxe da, super galdera. Zein iritan erakutsi zuen Cristina Iglesiasek besarka den gela? Amabi mila eta bat euro. Bole-boleko arropak erosteko. Disney. Ah, claro, Disneyland Paris edo Orlando. Bueno. Orlando. Orlando. Oso ondo, Anne. Dirua da, kagun joteko Orlandora. Ez dakit. Paris esango dut. Parisen. Dio iratxek. Eta zuzen alda Paris. Rio de Janeiro zan erantzun zuzena. Hortxe ibilizarete, baina, bueno, azkenan ezin izan da izan. Berron eta hogeita mazei euro irabazi dituzue. Zuentzako, abeintzat arropak erosteko. Zeo zer. Eta, placer bat izan da neskak. Ia urrengo baten gertatzen gazen. Eta zuekin egunero topo egiteko prez gaudek, gaudeko bederatzi territatik aurrera zurekin bat egiteko. Hemen txega gaude badakizu eta kontuz, urrengo zaioan, gure zakoan 12.500 eta 75 euro eukiko ditugu. Ezkerrik asko eta urrengora arte, musu bat!